Konta iguzu, itxaso telesaia. Zertan datza, zehazki, Bueno, zenbat. a ver, entzun espaldi maduzu ez, promo desente egiten gabiltza, da, primeranen estrenatu dan lehenengo telesaia, euskeraz, eta bertan gaude ba Nerea Mazo, Jon Plazaola, Nerea Garmendia, Artista ugari. Jon Mendia, Amankai Gaztañaga, Aritz Kortabarria, bueno, jende pilo bat, danak super talentudunak. Zertaz duan? Bada, aita alaba baten historioa, batez ere, elkar ezagutzen ez dutenak, eta, bizitzako... surfista, zoze zer ikusi baka, Bai, Ni zauztarra izan da hori entzun dut bintzat. Bai, entzun, bai. Bai. Aita eta alaba baten historioa, elkar ezagutzen ez dutenak, eta behartuta, elkarrekin bizitzen hasi behar dutenak, ez? Vale. Da, alaba da nahiko pijita, bizi izan da Mexikon, bera matxorekin, eta bera matxo desagertzen denean, aitaren gana jun behar du, Bizkaiko kostako herritxo batera, bera aitak surf eskola bat dauka, eta bertako bizimodura egokitu behar izango du, eta bera aitarekin, berzen nolako harremana lortzen duen. Vale. Hori da, historian mamia. Ona, eta badakit, bere bilurrikutuak eta pixka dala, ez da? Bilurrezkoa alda. Bildurra ez, thrillerra. Ze, bueno, protagonista... Historia etxitaiten ateatzen kontatu dira, baina etxitaiten ateatzen. Trailerra esaten ez duzun bitartean, porque jendea dauka horrekin da. Bai, bat, trailer. Thrillerra. Bai, thriller kutsua badauka. Gehien bada drama bat. Familiarra eta pertsona historia bat da. Baina... Negarritia tokatuko zaigu? Bai. Bai. Oso momentu unkigarriak eta polita daude, hori egia da. Lehenengo kapitula ikusi gendun, da negarzotin kaurten gendun danok. Oseak, nik ustot, hori badala historian alde potente bat. Eta gero thrillerra, interesgarria da, porque gauza ilunak gertatzen dira ere bai, eta iragan iluna dago baita ere pertsonai batzuengan, eta bueno... Zenba denbora egon zeate hau dena aurre ateatzeko? Badaki tolako telesaia, gaina 8 kapitulu indituzu uste, ez da? Bai, 8 kapitulu dira, da egon ginen, utzi pentsatzen, porque nik memoria... Horlako gauzetarako, uste dut hasi ginela iazko urrian, eta bukatu zala azaroa bukaeran. Pare bat hilabete. Nahiko bixi, ez da? Bai. Vale, oso dena ondo antolatuta gango zan orduan, ez da? Bai, super antolatuta. Super antolatuta, eta artista honakin. Hori da. Ados. Eta zure papera zein da, telesaian? Nik jokatzen dut itxaso protagonistaren amaren rola. Oso pertsonai polita da, ze... Bueno, historian hasieran desagertzen da, hori ez da spoilerra, ze berehala ikusten da. Eta daukana polita da, berak badakien ez jun inbeharko duela, gaixo dagoelako, eta alaba bidali beharko duela aitaren gana, usten dizkio bere alabari olako mezuak, ez? Grabatuta, nolabait, bere alabak sentitzeko bere presentzia, eta jarraitzeko apur bat bere alaban bizitzan nolabaiteko gida emoten, ez? Eta oso polita da. Izan da super polita. Ezin da gauza askoz gehiago gatu, ez da? Ez, jazta.